Museo bizia ekimena egin zuten atzo Artziniega museoan. Hainbat bizilagunek hartu zuten parte eraikinean zehar sakabanatutako antzezpenetan. Museo biziaren helburua da museo bizia dela erakustea. Horregatik gaur edo beste egun batzuetan artisauak aurkitzen ditugu hainbat edo hainbeste lanbidetan. Normalean aurkitzen ez ditugunak. Beste aldetik helburua da erakustea gure museoan dauden erakusketetako hori lanbideak prest daudela edozein momentuetan martxan jartzeko. Eta hirugarren helburua da pertsonak erakartzea.